mugimendu feministarena izan da 2018ak Aiaraldean utzi duen irudi indartzuena. Milaka emakumeek egin zuten bat martxoaren 8ko greba feministan eta orduz geroztik makina bat ekimen eta mobilizazio jendetsu egin dituzte eskualdean. Pentsionistak aldiz astero egon dira euren aldarriak eskualdeko hainbat plazetan zabaltzen eta mobilizazio jendetzuak egin dituzte Laudion eta Murrion. Ikasleak euren aldetik Lonce, Heziberri eta Pisaren aurka aritu dira. Eskualdeko ikastetxe gehienetan egin diete plante Eusko Jaurlaritzak ezarritako azterketei. Urduñan aldiz, hainbat urteetan zehar garatutako borrokaren fruituak jaso dituzte, udal sukalde ekologikoa inauguratuta. Ondare historikoaren berreskurapenak ere emandu zeresana, aurkikuntza esanguratsuak lortu dituzte Babion, San Pedro, Narrakudia gasoion edo Herbualden. Memoria historikoa sustatzeko ekimenak ere ez dira falta izan. Lan munduari dagokionez, greba lanuzte eta mobilizazio ugari egon dira eskualdeko lantegietan. Aurten lau langile zendu dira, hiru lan istripuetan eta bat amiantoren ondorioz. Kultur sorkuntzari dagokionez urte mamitzua izan da 2018a. Dantza taldeek protagonismo berezia izan dute, hainbat ikuskizun jendetzu taularatu baitituzte. Erabakitzeko eskubiaren aldeko borrokak ere pauso esanguratsuak eman ditu. Milaka lagunek hartu zuten parte maiatzean eskualdeko hainbat herritan eginiko galdeketan. Ekainean aldiz gizakateak zeharkatu zuen Aiaraldea. Adierazpen askatasunaren aurkako jasarpenak ere izan du protagonismoa. Otsailean Julen Ibarrola gazte amurrioarrak hartzelaratu zuten. Alfredo Remirez aldiz azaroan geratu zen aske urtebeteko kondena beteta. Kirolak kontaezinala titular utzi ditu eskualdean. Aiaraldear askok lortu dituzte goi mailako lorpenak. Euskararen aldeko aldarria Aiaraldetik Himalaiara arte eraman dute eta ekintzaslepo egonda eskualdeko kirol egutegia. Utzuneak ere egon dira Jon Urkijo Mendizaleak, Herriaren Pilota Elkarteko Rafa Olabarriak eta Zedo Urduñako Aron Martin Gillen gazteak utzitakoak. Euskalgintzarentzat ere urte mugitua izan da 2018a. Udaberrian Artzinegako dozenak elkarte eta norbanako aritu ziren elkarlanean Aiaraldea hedabidearen aldeko elkartasun jai antolatzen. Ekintza potenteen aldiz urte amaieran izan da, Euskaraldia. Milaka hobizi eta belarri presa aktibatu dira eskualdean.